Eta hemen aipatzen diren ariketak dira gai honetan garrantzitsuenetakoak. Azken finean, ekuazio multzo bat edukita, ekuazio horiek ebaztea. Adibide moduan, pare bat egingo ditut. Adibidez, hau. Lehenengo pausoa, batzen edo kentzen dauden elementuak, bestaldera pasatzea. Ze garrantzitsua da, gauzak ordenean egitena. Eta lehenbizi, alde batetik bestera, mugitu behar diren elementuak, batuketak eta kenketak dira. Orduan, hori egin eskero, 5x berdin, baina. Vale? 5x berdin 20 gelitu litzateke. Eta orain azkeneko pauso gisa, x-a bakarrik alde batean utziz, 20 zati 5 egingo dut, eta lortzen dudan emaitza, x berdin 4 izango da. Eta egiaztatzeko benetan hau egin dudala, hasierako honetara bueltatuko naiz, x dagoen lekuetan lortu dudan emaitza jarriko dut, x berdin 4, eta berdintzaren bi aldeetan emaitza berdinak erabarko luke. Orduan, 5x 5 bider 4 izango da, berdintzaren bi aldeetan emaitza berdina lortu dudanez, konprobatua gelditzen da, ongi egina dagoela. Beste bat egitearren, hauxe. Kasu honetan, egin behar dudan lehenengo pausoa, alde honetan, eskuinaldean dagoen x-a, beste aldera pasatzea da. Kasu honetan, batzen dagoenez, eskuinaldean, ezkerraldean, kentzen egongo da. Eragiketak egin eta gero, 5x, ken-x, 4x, berdin 4. Eta orain, batuketa biderkatzen ari den hau, beste aldera, zatitzen pasa behar dut, 4. Zati 4 gelditzen diralik, hau da, x, berdin bat izango da, ekuazio honen ebazpena. Eta, oinarrizkora joanez, eta x-en ordez, bat ipinita, 5 bider bat, berdin bat, gehi 4, berdintzaren bi aldetan, emaitza bera, lortu dut. Bueno, beste eragiketa edo ekuazio komplikatu xeago bat egingo dut hemen, adibidez, 24. ariketako degarrena. Orain, lehenengo urratsean bi gauza egingo ditut. Alde batetik, hau, alde honetara pasa, eta beste alde batetik, hau, honetara. Nola geldituko da kasu honetan? 2x ken x berdin minus bat gehi bat. X berdin minus bat gehi bat, 0. Eta emaitza, konprobatuko dut, albo honetan, x dagoen lekuetan, 0 ipinita. 2 bider 0 ken bat, berdin 0, ken bat. Beraz, minus bat, berdin, minus bat. Bialetan, emaitza bera, beraz, egindako ebazpena, zuzena da. Eta, 25. ariketako beste bat egitearren, adibidez, egarrena egingo dut. Dena kopiatuko dut. Lehenik eta behin, 10 hau. Alde honetara, eta x-a beste alde honetara. Beraz.
izango da lehenengo urratsa. Hurrengo urratsean batu egin behar ditut bi aldetakoak. Baina hau zatiki bat denez, x zati 3 honetan, zatikien batuketa jarraituz, multiplo komunitako txikiena kalkulatu behar dugu. Eta hau gelituko da. Hemengoa zuzenean egingo dut, ja. Bai? Eta gelituko zaigu, minus x eren gehi 3 x eren, hemen jarraituko dut. Hurrengo urratsa izan daiteke, zatitzen ari den hau, beste aldera pasatzea. Orain, hau, alde honetara, zatitzen. Kalkulatuko lau biberriro 12 da, zati bi. Eta honen emaitza, x berdin 6 izango da. Beraz, konpron badirudi, prozesu hau jarraituta gero, ekuazio honen emaitza, x berdin 6 ipinita lortzen dugula. Bada espada, egiaztutuko dugu, eta jatorrizko ekuazioan, bai, honetan, x dagoen lekuetan, 6 ipiniko dut. Zeiken hiru hemen bi, gazte aldean, 14, 6, 8, berdin 8, berdintzaren bi aldetan emaitza berdina lortu dut, beraz, zuzena da lortu dudan ebazpen hori.